Epa danoi, prodigizketan, eta gaurkoan jolas berri badakarkizuet, askok ez duzute zautuko, indie jolas bada, Kerbal Space Program, eta esaten nahiko zete, ze demontre da jolas hau, ba jolas honena da, Alamouzko simuladore bada, ez, koeteena, eta, bueno, Kerbal dira pertsona txiki hauek, edo, eta gure misioa da, ba, hori, espaziora erten, zea bat eraiki behar dugu, espaziontzi bat eraiki behar dugu, eta gero, ba, gauza ezberdinak ilaizketzu, ez? Adibidez, lurraren inguruan orbitan jarri, ilargira joaten zaiatu, eta gero beste planeta atuzte bada, hola, Marte izango litzetekeena guretzat, baina, hemen beste izen bat, hemen lurra ez da lurra, ez da itxurarik ez dauka, baina, eta, bueno, seri berri bat hasiko dugu, nire helburu izango ilargira hiltzea, oso zaila izango da, porque zuk diseinatu behar dezu zea, espaziontzia eta ez da benetan erresa. Ea lehengo kapitulu hontan, zingo ea lehengo player name, ba hori, lehengo kapitulu hontan, ea azten garen kariar ezin da jarri, bueno, ze bandera jarriko dugu, hausa, beha zakarkena, eta aber lortzen den gutxenez orbitan jartzea, satelite bat. Bueno, hemen azalduko dena, bai, hau da gure, gaina aktualizatuta enun ikusita. Bueno, hau da astronauten komplejo hau berria da, ez zautzen. Hau da, hegazkin prototipoak egiteko pista altazea, hangarra. Horrez gera asko heliko, porque hegazkinek ez daukate joko asko jolasontan, ez daukate zentzu askorik. Hau da, hau espazientzia konstruitzeko hangarra, hau botatzekoak, hau da tracking station, sateliteak kontrolatzeko da estazioa, eta, bueno, hau, edifizio hau dekorazioa. Astronaut complex. Coraje, zea, euskeraz ez ditertetzen. Adorea eta estupidity. Bueno, hemen petzatzea zen dira, ez. Astronautak eta jarri, baina, bueno, handik ez dut hori oso ulertzen, zer honez oraindik jartzen ari da, jolas bada asko evoluzionatzen ari dena, eta momentuz hori utziko dugu. Eta guazen, espaziontzi bat konstruitzen dugu. Eta, bueno, ikusten dugu. Hau da. Eta, bueno, hemen dauzkau tripulazioa juten den tokia. Eta koete bat eiteko azteko. A ber, ingeles ez dago, así que hemen zema pertsona joten dira. Ez difintzen. Dakit hemen hiru joaten dira, así que goi aldea jarriko deu. Ez puntakoa jarriko jau. Ez puntakoa, hemen daude. Motorra ez zaundia, tamaino ezberdina daude, así que hau txikia. Bueno, ez da oso polita gehatzen, baina, bueno, bentzet funtzionatzen. Oain jarriko dena da, a ber, desakopladorean nun daude. Ze faseak egiten dituzu, ez? Hemen alboan jartzen dituzu fase ezberdinak, pieza soltatzen joateko, porque, karo, pieza pixua dukate, eta fizikak nahiko erreala dira, hortaz, junbertzea pieza soltatzen. Separato. Ez hau txiki gira. Bueno, separadore bat, eta orain jasiko gea tankea jarriko dugu. Konbustilean tanke bada.
bat jarriko dugu, ez bi. Motore bat, Engine Max Power da hori zenbat teko indarra indezake maksimoki 1500, maksimoa da, motorra da honena, dagoen potenteena. Karo, potenteena, baina konsumoa ondina dauka, hortaz, horre jakin behar zubiltzen, jokoa egiten. Jarriko esku, hau da, kombustible likidoa ez? Hau likidoa da, hortaz, gehiago aguantatzen du, baina podere gutxiago dauka. Eta hon jarriko esku solidoak. Hau dira, gutxi irauten dute, baina hori, asko kriston indarra ematen dute. A ber. Ez da hola gauza handik. Hauxe. Hemen geometria jarri zakegu, hau da simetriko egiteko, eta jarri zakegu. Itxoin. Vale. Baina hemen jarri berdeu elementu strukturala soltatzeko. Jarriko dugu hementxe eta hementxe. Eta oin bai, amen. Goiti behiratuko, jarri deu, vale, perfecto, lotuta jatu ja. Hauei jarriko dugu aerodinamikoki pixkat egiteko. Aerodinamika funtzionatzen du, jolasuntan, así que hau jarriko eskuegu. Eta hon jarriko dugu, hau da lantzamento momentuan hauek soltatu egiten dira eta erten itezeala. Así que hau komenia jartzea ertetzeko ordurako, ta. Eta aleroiak, egia. Akaso leno. Hau kendu ingoitu momentu batez. Ez da oso zuzena, baina, bueno. Horrela xe. Eta... estrukturala, eta... Holaxe, jarretzen deu. Eta ber, hemen eskubian ordena jarri izakegu. Jarri berdeu. Motor principala hasieran pizten dela. Ez, hau behira. Baita hauek. Eta soltatzen dela, bale. Gero soltatzen dira principal hauek eta azken hori. Akaso komeni zait jartzea... Bai. Hau mentxe guztien dut. Bai, egin behar detena da, gero orbita zuzentzeko, ze ez da erresan orbitan jartzea. Beste jarri motor txiki bat eta... Hola, kotxe bat. Ez da oso ondo behatzen, baina, bueno. Beste zea bat probatuko et. Dutze zait, bai txiki da. Hau da politia. Borobila da. Hori eta... Vale. Eta gero beste gauza jarri behar diotena da, hau. Hau da, inertzia inderrak ebitatzeko, da. Honekin lortzen zu estabilizatzea. Eta puntakoa jarri behar diot, hemen,
hemen ez, aerodinamika. Ja, esaten dut, zeurunez kohetea desastre bat hartengo du. Eta leheleman esteratu ingo gea, baina bueno, aber zeiten gora. Vale. Itxura txarra ez dauka, ez da honena, honekin ilargira ez gehiago nire palo, baina ea orbitan jarri izakegun. Eta hau hemen dago. Vale, guztet, hemen izen bat jarriko diogu. Jarriko diogu bat, lehenengo kapitolukoa dela, eta gordet ingo du. Eta, bazen, a ber, ze moz joaten den lehenengo egaldia. Karratzen nahi eta... Vale. Ikusten zute, kriston kohete zara da. Ez dakitena pixu gehiagiz ote duen izango aziren. Bueno, hemen ikusten zute trotle hau da, potentzia hau da. Zenbat ari geran eskatzen motorari. Momentuan 0 dago, maksimo 100 da. Hemen da, fuerza G, hau da, G-indarra. Hau da, abiadura lurrarekiko, eta orbitarekiko abiadura. Orbitarekiko abiadura 0 metroan dagoen batek, hemen lara eta mezazpi metroa, baina bueno, 0 metroan dagoen gorpuz batek, 164 metro segunduko dauka, eta bueno, surface garriko dugu hori interesatzen zaiguta. Hau da, giroskopio bat, direzioa adierazten digu, noa egian joaten, eta hemen azalduko dira gure abiadura vektore, hau da, gure vektoreak iruditzen dira matematikan da, fizikan da, eta adierazten du gure kohetearen abiadurak ze norantzatan, ze norabide eta ze norantzatan zeiten duen. Ze hori, ze norabide eta ze norantza daukan, barkatu, ondo esan da. Eta, hazingo, hala, gioko dut. Topera. Eta ezpat ematen diotenean, ja martxan jarrikoa eta abiatu ingo beha. Así que, prest, ja. Hemen ikusten da, zenbat daukan, berotzen ari da, jetxin behar den pixkat. Hau da, sobrekalentamiento, gainberotzea. Gehiagi gainberotzen bada, lertu egiten da, hori benetan ere ala izaten dira. Eta... Bueno, itxoen, Bueno, ja ikusten duzute kombustila amaitzen ari dela, solidoena, Eta hori ningo du, amaitzen denean, solidoak, espazio eman da, soltatu ingo ditu. Jesus ba. Diseinua ja faiatu aldet, Akatzen bat egon da. Bueno. Escape emango diot, eta Space Center, bai. Josef diseinuan soltatzeko moduan egon da akatzen bat. Oen behiratuko zer den. Sartuko era, berri zangarrean. A ber. Lehenengo motor principala piztu behar du. Horrekin batera 8 motor auxiliarrak. Eta soltatu behar dira hauek ertetzen usteko. Horren ostean soltatu behar dira hauek. Vale. Haueke ona jetxi bertzi dira. Vale. Karo, es que
soltatzeko ez dugu jarri hemen. Karo. Nire akatza izan da. Separagailu bat, eta... Hola bai. Non separagailu bat dago, hemen. Eta... Hoi separatzen direnean, ez, hau, ona igo behar da. Hau separatzen dira, motor honekin jarraituko dugu. Eta gero, separatzen denean, hor barruko motora martxan hasiko da, eta segunez ja orbitan sartuko da. Vale, hortaz, gorde. Eta, bai. Ber, ea ongoan funtzionatzen du. Bueno, jolas hau, pixket izateko, saltzen dago, estimen da ukazue. Ez da gizien balioan, orain desente balio du leheno, nik aspaldi edozi nuen, eta oso gutxi pagatu nuen, €20 horrelako zerbait dabil. Jolasea dela, bueno, bai, ez duzuena nahi, pirateatu egin dezakezute, eta benetan gustatzen bazaizu, eta za, ordaintza merezi du, hauek ez dira enpresa handiak, hauek jende enpresa txikia dira, beraz, adibidez, elektronika hartzu hauetako batek €60 kentzen dituenan jolas, erdizkako bateatik, bueno, ulertu daiteke ez, baina ez hauek enpresa txikia dira, hauek lan asko egiten dute, eta nire ustez gutxen zerbait merezi dute ez, eta ez bazu onena da, adibidez ez bakoazu diruik, deskargatu, pirata, eta gero ofertan baten zai egongo direla seguru, eta oferta horietako batean merke xamar erosi. Eta hola modu guztiak kontentu ez, behaiek beren lana zerbait irazten dute, eta zu jolas on badango zu ez, eta venga, ea ongoan, akatzik ez dago. Bueno, gainberotzen hasikoa, así que pixkat etxingo dugu. Claro, gainberotzea ematen da batik bat lurrean markau. Lurretik gertu oxigenoa da ontokian. Oxigenoa ez da ontokian, gainberotzea inbeste ez da ematen. Oantxe soltatu beharko ditugu. Vale. Baina abiadura jesten hasi da. Eta normala da. Porque pisu izugarri da nama motor honek. Baina gelditu da. Eta bale, berriz positibo. Momentu aten abiadura galtzen ari ginen. Baina oan ja berriz irazten ari dira. Eta desente kombustile daukagu. A ber, lurrak onena da ja pixket kurba hartzen jatea. Hori, M ematen badiot, hau esaltzen da, lurra hau da, hemen ilargia dago, hemen esan dizuedan beste planeta hori, Marte izango litzatekena. Ez beste bi ilargi dauzka. Eta gero dago, sistema solaran, planeta, mordoa gehitu iskote. Begira, sistema solaran. Zeurun ez planeta hauetan jungo, porko horretarako ja, berda, bat denbora izugarri. Eta, bueno, eta hemen ikusten da orbita, momentu zenko luke bide hau. Ikusten zute handitzen nahi dira, abiadura nola daukan. Hau da, apoapsisa, eta da orbitaren punturik altuena, hau da, lurraren zenturutik distantzi urrutiena hangoa dena. Eta joango era, pixkenaka, kurbatzen, harta handitzen doa, eta horrela, orbita bat egiten dugu. Orain gaztatu ingo da hau, eta bestia jargoet. Hemen, potentzia jetxiko diot. Ari da orbita egiten.
komenezek hemen inguruan kolokatzea. Hada, azkarra egin dezala. Makalago jarrikoet. Ze kombustila aurreztu behar baitugu. A ber. Apoapsiza dago 200 kilometro inguruan. Piskat behialdera jartzen dugu. Altura inbeste ez dela joan. Eta hau iristen denan alde ontara. Vale, hau da periapsisa. Orbitaren punturi bajuena. Vale, kentzen du, ani jargia fondoan. Eta, ja, orbita aten gau da. Ez da oso eliptikoa da. Eta 44 kilometro. Periapsisa nahi baditugu berdindu, hau da, zirkularra egin, apoapsisean goazen alderantziz abiadura eman behar diogu, periapsisa handitzeko. Oina indezakeguna da, abiadura denbora azkarrago pasadia, 100 aldiz azkarrago, 1000 aldiz azkarrago, 100... Pintzen du zenbat denbora. Horrela 9 minutu. 7, 6, 5, 9. Ama 2 segundu, bale. Horta zen behar dugu. Hemen bolan, honek esan nahi du abiaduranen aurkakoa. Horra ez guazela. Eta abiadura guazena hau da. Hau da, Victoriaren punta, hori izango litzateke, horra goaz, hortaz, hemen kolokatzen dut, hemen mundu hau atera dezaket, eta ikusi da, ez, alderantzi zein behar da. Abiadura hau handitu behar da. Markau, guazen aldera egin behar da. Egia, lehenok eskizan dut. Ikusten zute, periapsisa handitzen doala. Hau dago, 1.800.000 da? Eta berau egiten dugun antzekora. Edo gutxi ari naiz, indarra ematen, eta ze abiaduratan doan handitzen orbita. 1.800.000. Asko ez daukaguko. 200.000. Polikiago. Bueno. Kombustibila amaitu zaigu. Nahiko orbita zirkularra da. Aber nun dagoen lurra. Hor. Euskiak, Eta beno, hau da gure lehenengo orbitan konziditu, lehenengo apizioan, nahiko luzeagoa, eta 4 minutu ikusten dut. Eta denbora azkartuko dut, ikusteko orbitan nola izango litzateke. Eta lurraren da ilargiaren bizta honekin, hemen utziko zaituztet. Gehiago, bideo gehiago dituz, saiatuko naiz ilargira joaten, horretarako zaila da. Diseinua behitu beharko dituz zeurunez interneten, porque nire diseinua ez dira oso efizienteak izaten da. Gainera ilargira iritsita jetxin daiteke, pertsona, eta astronautak han gainean ebili, eta ikusiko genuke. Eta, bueno, zeurunez ilargirako bidaia, kapitula baino gehiagotan egingo nuke.
pare baten. Nire ustez pare bat kapitulutan egin dezakela, ez? Diseinua abiatu eta bidai ardian utzi eta ero bestean iritsi aterrizatu, alunizatu esaten da ilargian, eta hori paseo bat eman. Eta gero ilargitik lurrera bueltatzea, hori jazai ikusten den. Baina oso zaila da ilargiarekin bat egitea. Baina, bueno, saiatuko ea, ez? Momentuz hemen uste zaituzte, espero zuen guztoko izatea, komentatu bakizute, ze irutzen zaizuen, behan utziko izuet jolas honen pagina, Steamen daukazute, bietatik, bene paginatik edo Steametik erosi dezakezute, nik Steam gomendatzen dizuet, ze komodo hau da, gaina ofertak topa ditzakezute Steamen, eta besterik gabe, espero zuen guztoko izan dela, eta aio!